Bueno, hemen gaude Urtzi Urkizurekin, berri egunkarian komunikabidei buruz idazten du berak. Eta pixkate horretaz jardungo gara. Eta Rio 2016 begira Urtzi, ze berrikuntzak argo ditu komunikabidei begira? Ba, bueno, esan dezakegu adibidez, telebistaren alorrean, da honeko hasiera ekitaldia emititu zutela 8ka teknologian, bai Globo, Brasilgo Globo telebistan eta Japoniako NHK kate estatalean. Piska bat proba moduan da, izan ere teknologia oso berria da, goi bere izmenak baino 16 aldiz kalidade handiagoko, bueno, pixel milaka dazka, eta oain arte berriena edo 4K baldin bazan, ja ari dira telebista batzuten eta 4K teknologian emititzen, kasu honetan 8kan. Imaginatzen dut oraindik gaur egun oraindik jendeak telebistaz jarraituko da bidezela olimpiarsekoak, nola jarraitu ahal izango dira? Bueno, hoy ja urte asko dira Hego Euskal Herrian ba, eskaintza izaten duguna telebistan, batez ere Televisión Españolan bitartez, eta Lapordin Nafarroa berean eta Zuberoan ba, France Televisioneko katen bitartez, France Televisioneko lau katen bitartez egin dituzte emanaldiak, eta ba, Televisión Españolan egoaldean ba, ehunka edo milaka ordu emisio izango dira, hor Televisión Españolako kate horietan, da errepikapenak gero baita ere, hor kontuan hartu behar da gainera ordu aldaketa, ezta? En Brasil eta Euskal Herrien artean 5 orduko aldea daudela, orduan emanaldi batzuk eta final batzuk hemen ba, berandu xamar o goizaldean izango direla. Horten jain, inoiz baino gehiago izan beharko da programa sinio oso bat horra puntatu dutitzia eta eta telebistaz aparte beste ez dakite, euskarri batean edo jarraitzerik badago? Bai, bueno, teknologia guztia kontuan hartuta, baita ere epatu beharko dugu berriak ere paperean 12 orrialdeko gehigarria argitaratzen duela egunero, kirol sailak bideratzen duena eta Eneko Hiztegiria eta Imanol Magrok Riotik nola bidaltzen dituzten elkarrizketa kronikak eta zutabeak horiek nik uste gure jarraitzaileentzat garrantzitsuena ere hori dela, baina gero bai, badaude beste aukera batzuk eta gaur egun internet bidez eta sakeleko telefonoen kontura ba, gauza asko daude, ez? Aplikazioak, Googleek ere egin du nolabaiteko dispositibo bat jarraipena egiteko bilaketak olimpiar jokoenak, sare sozialetan gauza bera, Twitterren, Facebooken, Twitterren hainbat kontu daude olimpiar jokekin lotuta jarraitu daitezkenak, eta gero aplikazioak, sakelekoak eta horiek ere pixka bat zehatzago aipaitzazkegu. Esan dide dazu, ez? Zuia aplikazio batzuk edo jaitsi dituzula ja, mobilan eta ikusten ibilizariela nolakoa dira? Aztekite... Bai, hemen lantokiko telefono batean jaitsi ditugu bi aplikazio eta bat adibidez da nahiko berezia Radio Televisión Españolak sortu duena Vive Río Heroínas, eta hor realitate virtualeko betaurrekoekin ikus dezakezu esate baterako Maialen Txorraut nola da bilen uretan entrenamendu bat egiten, eta orain aidia olako gauzak probatzen, eta nik pentsatzen dut naiz eta betaurreko horiek berriako reakziora ez zizkigun aurten iritsi, agian Tokiorako bai, eta agian hemendik lau urtera gai komentatzen nahi gean solasalditxo hau betaurrekoekin egin dezakegula. Eta gero beste aplikazio bat da Rioko ofiziala, olimpiar jokoen aplikazio ofiziala, hor hizkuntza ezberdinetan dago aukera jarraitzeko, euskera zoritxarrez ez, baina bueno, gaztelaniaz, frantsesez, inglesez eta beste hizkuntzetan bai, eta hor egin dezakezu pertsonalizatu. Adibidez, kirolari, zen kirolari jarraitu nahi dituzun, ba, 5 kirolari aukeratu, euskaldunak esate baterako, eta horiek ze bide egiten ari diren, eta gero herrialde bat ere aukeratu, ba, gero dominietan eta nola doan ikusteko. Munduko hainbat, ez, herrialdetan ari dira emititzen hori momentuan olimpiar jokoak, eta ze imaginatzen dut kate handiek eta ere alegin berezia ingo dibela, ez, olimpiar jokoak bertati bertara jarraitzeko. Bai, Ameriketako Estatu Batuetan esate baterako NBC katea arduratzen da jokoak emateaz,
eta ari dira ba teknologia pixka bat ere berriekin jokatuz, Snapchat tresnaren bitartez aidea gazte batzuk bideoak eta egunero bialtzen nolabaiteko audientzia gazteak ere harrapatzeko ez bakarrik telebistako emanaldien bitartez eta gero bueno pues hor badaude baita ere berrikuntzaz gain ba esaten dana esatariekin fitxaketak ez Globo Brasilgo kateak adibidez atletismoko emanaldietarako fitxatu ditu Carl Luis eta Javier Sotomayor atleta kubatarra eta gero bueno pues baita ere aipatu duguna NHK Japoniako telebista 8K teknologiako emanaldi hori ez gain ba baita ere ari dira alegin handia egiten teknologikoki ba batez ere hemendik 4 urteko Tokioko jokoei begira. Eta gero, bueno, aipatu dezakegu baita ere zenbat jende lan egiten duen olakotan jokoak emateko telebistan, ez? Berriatik bi jun zaizkigu, Enekoitz eta Imanol, baina Radio Televisión Españolatik esate baterako jundia 129 langile, gehian hiru daude Riokoak, 132, gehi Espainian dauden beste 141 langile, jokoen berri guzti horien berri emateko. Badaude gero ere aprobetxatu direnak pixkat egoeraz eta zuzendari batzuk jondira familiekin eta guzti bidaia ez dute ordaindua baina hotela bai, esateteko kiroletako zuzendaria jonda senarrarekin eta semearekin eta hotela daukate hiruek ordainduta naiz eta hegazkina enpresa bakarrik ordaindu dion arduradunari eta gero Televisión Españolako zuzendariak ere ditu oporrak jokoak bukatuta gero eta hegazkina ondoren eta bueno, pues, horrelako kontutxo batzuk pixkat kritikarako ere ematen dutenak eta berrian ezin ditugunak imaginatu imaginatzen duten Ekoitz eta Imanol entzuten ari bat dira, pixkat hor jarrituta baino gehiago. Vale, ba goizan da guztia urzi, eta mi esker gurekin segarren ustaien programan parte hartzeagatik eta espero dugu hori, ez? Datozen Olimpiar Txokoetarako jasuk aipatutako betaurrekoak eta olakoak ba, gure saioan ukitzia eta probatzia. Ba, agian lehenago, nik uste Donostin edo Bilboko dendan batean lortu daitezkela eta agian ekar ditzazkegula. Probatzeko bada, berabiliko ditugu, ba mi esker eta beste bat arte. Sondo, zuei.